Egia esan Txanirekin beti gelditu behar gara, egon behar gara, ez gara egon. Gerora elkartu gara. Eta bidea izan da alde batetikan. Plazerra handia izan da liburu eskura edukitzea, ze oso inspiradorea da. Pertsonaiaren eguneroko bat dalako, eta bere hausnarketa guztiak bertan agertzen direlako. Eta abia puntu hori zoragarria da, gero, Marina eta Davidekin eskutik hartuta egon naiz, ze estena guztiak ensaiatu ditugu, hausnartu ditugu, eta hori zoragarria izan da. Eta gero ja aktorearen etxeko lan introspektiboa eta ezinbestekoa eraikitzeko Iruneren buru hau. Atzo aipatzen genuen baitare pasean, ez? Sostengatzeko isiltasun horiek behar duzula jakin ea bera zertan dabilen pentsatzen, ze gauzek deitzen dioten atentzioa. Oso polita zen, anekdota bezala ez da elkarrezetetan atzo, karo, aprobetxatzen gaitun, horren beste denbora dago itxoiteko rodaje tarte horietan, karo, zu jarraitzen diozula zure buruari galdezka ea Irunek nola begiratuko luken hau, eta goatzen naiz errika baten ondoan neola, eta ate batzuk pasaziela. Eta garitxu nintzen nola, eta zer di Irunentzako ateak, ez? Eta nola behituko lituzke, eta ja hortik handarrepende, ibilera sutil bat atean, eta ja atearekin, hola, eraikitzen goaz personajea bere horretan.